zugaz egiteko, Arkaitzkanok orkezpenean esandako gauzak, ezta? Guak hemen irakurten badut Arkaitzkanok esandakoa, esango ez duzula, baina hori exagerazioa da, hori esan behar zuen, ez dugu olakorik egingo, hau zintzoa izan da, ezta? Orkezpena izan da, etorri zaila etxera, hasi zara pentsetan eta buruen dekozuz, bertso zaila bat moduan, ez? Buruen dekozuz Arkaitzen berbak, ez? Eta bat da esaldietako bat. Julio Kortazarren oso antzeko idazlea aurkitu du usuek Suedian eta hark idatzi dizkio liburuetako orrialdeetako batzuk. Hori izan zuen Arkaitzkan. Eta hau da, oinez idaztu esan, exageratu ez esan dezaketu. Esan zer hausnarketa literario moduan zu eta Julio Kortazarren arteko harreman hori eta ze esan irauen esaldi horrez zuretzat. Nire maite mindu nintzen Julio Kortazarra deskubritu danean. Zan irakurri ez dakit zein izan zen, ipuñak irakurri nindun, zein ipuñ izango zian lehengoa, baina ibezko goratzen naiz La Casa Tomada eta ipuñoiekin eta maite mindu nintzala, izan zala nera ma liburu dela dauka eta ama liburu eskatu Julio Kortazarren liburuak eta eski niretzat nola konparatiko dene Julio Kortazarrekin imposiblea da, azteko nik idatzi dut. Baina, behitu zer dan, Arkaitzkanok esatea, liburu honetako orrialde batzu Julio Kortazarrek idatzi dauzela. Behitu zer dan, egitzi da gelditu nahi, desbitzen ez zer esan horren inguruan. Ez dakit. Ni Julio Kortazarrengan miresten detena da, ez erezetik historiak ateratzeko kapazitatea. Osa, La Casa Tomada historia. Bi anaiarrera bizi dira etxe baten, eta derrepente entzuten dute etxe bat handia da, egun eriten dute garbiketa, eta derrepente entzuten dute etxean beste aldian pauso hotz batzuk. Orduan, erabakitzen dute norbait sartu dela, ez dute itxeateak, eta etxean zati honetan biziko gara. Urrengoan entzuten dute sukaldean, etxe sukaldea, eta bukatzen dute beraien etxetik juten, norbait ustez sartu dalako etxean. Eta horrekin, idazte izun eretzat, impresionantea da ipuin bat, eta hitz impresionantea da ipuin bat, eta nik hori asko baloratzen duten zerbait da, ez dakit, dalako Julio Kortazarretan aspertuko. Nola aspertuko zera hola begiratzen baldin badiozu munduari gauza bada, zu kontatzen baldin badezu, ez dakit, gerra zibila. Behitu zenba gauza dauzkazun kontatuko ez modu batera edo bestera, baina ja historia bera da hundia. Baina ja minimo batetik ateratzea dolako mundu bat, nahi asko betetzen hauan zerbait da. Eta gero horregatik arazoan jartzen izan zein da horren funtzioa, ez?